Oso oso oroitzapen ona dauzket, izan zan oso berezi azkenen, bueno, ba, beti esatetena, zenbat zale animatu ziren, bueno, ezakit 2000 hola izan ziren, eske espero genituna baino asko ze gehiago. Izan zan oso oso politxe, sortu zan giroa, nola juntzan partidu, partidua, bueno, partidua biden ginutzelako, ginutzen bide hortan baitare, ze politxe eta ze berezia izan zan da, gero gaina, pues hori esan duten bezala, partidue nola hasi izan da, geho nola jarraitu zon, eta bueno, azkenen zaletu guzti horiekin ospatzea ingen duna, eske ez hau hitzik, oza, da, oso, berezie, sentimendu berezi bat, eta oso oso politxe, kriston ilusiokin, eta zoriontasun askokin gogorarazten duten bat. Bai, ez, antzekotasun handia daukie, azkenen bueno, pues, Atletico Madrid izan momentu hortan ligako txapeldun, talde ikonena zan momentu hortan, Barça oraindik ez zegoen Atletico Madriden pareko, eta bueno, 5 urte berandugo, ba, ontxe Barça tokatzen zaigu, ia titulu guztik irabazten dituen taldea, eta bueno, gure aldean ba azkenen orain dela 5 urte baino talde hobexegoa daukeu, azkenen gure bai aurreka jungea. Eta antzekotasun asko are, egia da ba bueno, gauza askotan hobeto dabilela Barça, bere garaiko Atletico Madrid baino bezala. Eta aldi beren gu baitare hobetu dugu. Orduan, bueno, antzekotasun hortaz aparte esango nuke ba bueno, ba Barsak ditula, bueno, ba Championseko finalen daula eta holako gauza, baina bueno, guk alare hori igual zaigu, guk badakigu zen nahi deun eta horrekin gogorre utzita goaz.